nahi... Bueno, Jose duten disko osorik, eta besti bat falta zen, eta kondo ebili zen, bat falta da, eta Jose duten. Etzen maite, gaitzen guztoko. Nio betzen naiz hori gaizki jo ginuela. Ezen monen kutsu bat, horrela. Alabediko bizan zinten bizkat lehenak gueto garazten igualdera. Eta nire gogoetzen diz izan zela, histori hori hasi zen diska ateratzen, eta hasi ginen hori bilatzen eta behin ginen Baionan eta lagun batek ditzen hau zauri, eta ostia, zaudete Salmenten lehen postuan Mondo Sonoro zen zen. Ostia! Jo ginen esan Mondo Sonoro topatzera, eta esan Salmenten gauza, baizik, eta Alabedik egiten zen zaratan astero, labetero top 10 edo... Bueno, hori ez dut behin egin genuela eta gehiago etzeguten. Dela gatik, gaitu zuezan. Bai, histori hori nola guan? Bueno, zuek gaita zautzen zen duten, eta ez dakit nork emantzio uste dira. Eta emantzia nire irratiak hartzeko, eta... Klar, egin guztien duen hori bat, zedea Willy Strumon, Antolegi... Eta ni horretzen ezen erantzizula lagun batzuen diskazela. Nire iparrandeko lagun batzuen diskaz. Eta nik esaten duen, bueno, zer dena. Eta irratia entzun genuen, eta esan, ostia, hori izan. Eta gero hortik elkarrezketa, eta kontzertua, eta... Eta hori 2008an? Zazpian izango zen. Sayonara bat ere guntzan tartean, agur kontzertu bat zeran. Bederatzian, zeran ez? Zantzen egin genuen lehen pausa. Willy Sassi ginuen Jurgitan eta Pipo material, eta gero grabatu ginuen Felixekin diska, iguen artean, eta Pollux teklatuetan. Eta gero Rafak grabatu zituen bi parte edola, eta gero hasi zen jotzen gurekin zuzenean, eta egin genituen guti Rafa eta Polluxekin, Polluxek utzi zuen nahiko azkar, uda hortan edo ez abenduan edo urtagilan utzi zuen. Eta gero Rafarekin, kasik, 2007-tik duela urte bat arte. Azken kontzertua izan zen Rafarekin eri urratzen hor 2006an. Hor zen kontzertu hori Kantekin genuen kontzertu hori, elkarrekin. Eta hori prestatzeko pasatu denbora pila bat elkarrekin. Hori Manuelen Felixek noizbait ja komentatu zian, eko zudula zerbait Willisekin zerbait egin, edo ez genuen bain ere gauzarik planteatu. Bakarrik hori, sortu zen kontzertu hori antzokiko kontzertu hau, pasatu genuen denbora pila bat hori prestatzen, eta hori eta gero bueno, egiten du behin hori pasata, joko ditugu 10 kontzertu jarraian Euskal Herrian bosteko formazio horrekin, eta gero ikusiko. Eta gero ikusiko, eta natural barrona. Etxeak kabixera baka, Josa Berenuar, gehi Willy Strumon. Aizu, hashtag. Alderantzizkoa da, Willy Strumon gehi Jos. Ez dakit denua da hori, hashtag itzuek, kabixera baka. Tamainoan konfunditu zen. Egin nahi da, aitortu. Horain aitortu kameran aurrean. Grazia, gaur armaidu hori ikusi. Gero handiago egiteko zena, nirea. Diskontan aldaketa deixente daude esan deuna, Rafa ez dago, sormenean ja Joseba sartu da diskoan bertan, soinuan ere aldaketak daudela uste, ez tabula rasa ditu diozuen, zerotik aste bat bezala, baina ez da gazteleraz esaten da bezala borroni kuenta, no? Aurreko aukatu gabez, aurrekoaren gainean sortutako beste gauza bat, ez da. Bai. Bizitza horrela da, ez ezin da zabatu ziren, beti egin dugu musika gu berena instalatuz edo. Normal da ez ginelako hainbeste persona bezala aldatu, ez ginen ere talde bezala hainbeste aldatuko. Bai gauza berri asko dira ekoizle batekin lan egitearena. Gero hori, laukote bezala berriz egitea diska bat, bai konpusatua zinen konpusatzen boskote bezala, gero bai moldatu eta azken finean bukaerako bertsoneak lauen artean amaitu. Teklatuak berriz sartu, hori azken diskoetan ez ziren izan, lehen diskan badira teklatuak, Polluxek grabatu zituenak.
izan da ere Joseba grabatzen zuela disko bat osoki bere soinua ekarriz, orain arte ez ginuela. Joseari soinua gustatzen zaizkio. Soinua bai, zarata. Eso tiene mucho que ver, Berk. No sé, creo que hablamos del sonido de guitarra. Sí. Eso tiene mucho que ver con Berk también, que ha pasado mucho tiempo con el sonido de guitarras y hemos cambiado bastante el sonido. Hemos puesto todo a 10, bueno, ha puesto él todo a 10 y ha grabado así, creo que se nota en el disco. Como hay un mogollón de potencia en las guitarras, hay muchas guitarras que están dobladas o a veces hay 3 guitarras para hacer el sonido de una. Y hemos salseado bastante con esto. Y ahí ha aportado bastante en el sonido, creo. Bueno, kanpoan denbora etorri naiz, ikusi zaituzte berriz, zuzenean Bilbon, nik sensazio bideo ez da nire sensazioa izan da, jendearen ganako, ez da, jauzi bat eman duzuela, nik sensazio hori eduki. Zuegola bizi duzu hori, ikusten duzu orain, agian, ez da, jende gehiago, zabalago, ez da, nik Bilbon ikusten dut, eta harritutan, zema jende, alde batetik, ze jende desberdin, adinez, jende abesten eta pasatzen eta ni sensazio hori da, ez da horra bizi duzuen Beti ongi pasatu dugu, guk jendearekin eta gure publikoarekin nire hitza ez zaituzko gustatzen, azkenean behar da egia bat dugula publiko bat. Zabalago ez da orain, edo? Igual bai. Gero izan da berekin ere nire ustez egin genuen jadanik lan bat diska ez dut egan nahi beste diskak ez direla honak, niretzat dira kristonak, baina soinuaren aldetik eta berdin promozioaren aldetik ere izan da beste gauza bat. Eta azkenean egoiten zira jotzen, eskerrak jende pixka bat gehiago biltzen dela, eta beste naz ez du merezi hainbeste jotzea. Es verdad que tenemos porque los conciertos que hemos hecho de presentación por el momento ha sido para mí personalmente mucho más. Ha venido mucho más gente que lo que pensaba. Y como dices tú, como, hostia, te das cuenta que hay unos que se saben las letras y antes también, pero no tanto. Y no sé qué pasó, hay que desaparecer. Esto, joder. Gero promozioak orduan ere, orain azkenengo disko horrekin, zuek antzeman duzu edabideek eta kaso gehiago egiten dizuetela, edo esan dut, telebistan, egunkarietan eta holako Euskal Herriko edabide nagusi guztietan agertu zarete eta ez agertu bi hori alde egunkarietan edo ez, edo telebistan tartez bat. Hor aldiz nik uste dut hori desagertu izana bi urtez, horreko duela efektua. Horrela funtzionatzen behar baita prentsa eta mediak naute azpizkiat zerbait sensazionala edo zerbait. Hori saltu egin behar. Ez hori izan gauza bat gertatzen ari dela. Hainako ere historia bat kontatzea ez, eta bat desagertu dira, kasi desagertu, eta montatzen dira, bueltatzen dira. Kontzertu argi dugu, ez da egiten dugu beste kontzertu bat jantzokian duela bi urte bezala. Eta horretan bai, ustez lagundu bai izan da arrazoin bat desagertu eta bueltatzea. Lan bai izan, horrela saltzezen dugu, gero da ere bidea egitea, eta azken finean gero eta jende gehiago ezagutzea ere, eta beraz, ez dakit, pixkat ez da prentsa mundua batez ere Euskal Herrian, dira ere askotan hori ezagutzen dugu jendea, eta askotan lagunak, adiskideak, eta behar ere horrek badu sentsua azken finean. Gizak historiak historiak irauten dute, eta normal da ere, ez dakit, zera sortzea. Pentsatzen dut egun batez antolatzen bali maitugu kontzertu batzuk gure izenean eta inor ez da agertzen, egingo ditugu bost pasei eta gero pentsatuko dugu beste zerbaitetan Nikola ikusten dut. Hementoko gauza. Zatuela 10 urte antologiak behaz dutenen, espero duten, natxago guztiak ematea edo nahi zen duten, edo zertzen duten buruan, edo... Zakit ez nahi zomatzen. Nik baduen da hori pixkak gauza oposaketa bat gure barnean alde bat ez genuen deus egin ez eta ez genuen profesionaltasunean sartu eta gure buruak saldu eta ez dakitzen. Eta ala ere argi da gure baitan bagena da amets hori izan eta krisona rakasta eta talde kontenta bilakatzea eta azken binean kerzen zuten demorarekin bien arteko zabait egiten eta azken binean ez dela bilakururik ez egon.
zer nolabaiteko profesionaltasun hori lortzen bere ganazu duzu, ez? Ez bakarrik ez tenatokia, baina hor geratzen egin behar den lan hori guztia. Guk ez dugu baloratzen lana, ez da guretzat kriston errezeta eta kristono langilea ez zaitean, niretzat norbait zaiten alda ez bate langilea eta oso pertsona hona. Guk ez dugu sekuran hartu hori luneroko lan bat bezala eta gautaran oraindik bizikira duela urte bezala edo igual okerrako. Baina zak ez dira bat ere aldatu, edo guti. Egiten dugu maite dugulako gen egiten, eta oraindik garen artean ongi pasatzen delako, eta nahiz eta memento honak eta txarrak izan, importanteena mementoko dira honak. Hori da importantea, bat ez bestekoa egiten duzularik gauza honak eta txarren artean, honak balin badira importanteagoak, aurrera, takiko. Hora da. Saiatzen gira gauzak ongi egiten. Beti. Azken urteetan nagoa horrek ere lagundu etuna azken finean. Eta laguntza izan dugu pandarekin lan egin genuen pau eta horiekin haiek ere nahiz horrean ez garen haiekin lagundu gaituzte ere eta gauza pila bat ulertu dugu ez bada lagundu gaituztelako gauzak egiten, baina ikusi zaiek nola lan egiten zuten eta zertzen musikaren mundua eta promo historioak eta kontzertu historioak eta hori dena eta ikasten da, azkenean badira truko batzuk oso onak izan bagina beteko ginituzke 10.000ko gerak eta ez bostegunekoak. Gure hainean ongi pasatzen da. Eta orain disko hori azken bi urteetan zera atxeden hartu baino lehen hasi ginen Luisekin, Black Izarrekin lanean eta hor ahatxeman zetagun guliz bezalako talde batek behar du zera manager toke bat edo laguntza bat eta aurrera egiteko eta guk ere nahi dugulako lan hori utzi norbaiti. Baina ez pentsa ez girela gu ere, teknikaz gu arduratzen gira, kamisetak egiten gu arduratzen gira, diskak non egoiztu gu, dena guk pagatzen dugu, beti segitzen dugu gure DIY moduan, hori eta ez dut uste orain aldatuko den, ez dugu gogorik aldatzeko.